Ongi etorri guztioi. Bideo honetan Miro erraminta kolaboratiboa edo Arbel kolaboratiboan murgilduko gara. Lehenik eta behin kontua nola sortu azalduko dut, link honetatik gainera irakasle izanik ba aukera premiumak albidetzen ditu. Eta oso importantea edo interesgarria da hau, ba, hiru Arbel kolaboratibo baino gehiago izan ditzakezuelako Arbel ilimitatuak da irakasle izan da ba, betirako dohaineko premium kontua eukiko genuke. Da oso interesgarria premium delako hori izatea doan. Orduan horretarako behan deskribapenean edo Moodleko Moodle bideo ondoan daukazuen linkan sortu dezakezue irakaskuntzako kontua. Oso importantea zuen zentruko emailarekin egin behar duzue kontua berak emon alizateko ba, premium delako aukera horiek. Ni bi hauetan artxibo berdina bidali nien, irakaskuntza zertifikatua, teaching certificate, eta aste bat baino gutxiagoren buruan, pues, baneukan nire kontu premium edo dena delakoa. Hemen ikusiko genituzke gure Arbel guztiak, edonork gure taldeko edonorenak be ikusiko ditugu, hemen aukeratu dezakegu soilik gureak ikusteko edo soilik besteenak. Oso interesgarria da batez ere Arbel kolaboratibo moduan, baina baita dituen aukera eta plantilla guztiengatik. Ba, hemen ikusi dezakezuen moduan, ba, plantilla pillo dauzka, eta guk egin behar dugun lanarekiko ba, gehien interesatzen zaiguna topatu dezakegu. Lantaldentzako lanak edo gu gure irakasle taldearekin ba reto eta gaitasunen inguruan ba gure kiniela osatzeko. Hala ere sartuko gara ba ikustera nola funtzionatzen duen pizkatxo bat. Ba, hemen aukeraketa izango genuke, ba, aukeratzeko, gauza guztien barruan idaztea posiblea da, zuma scrollarekin edo hemen azpian mugitu dezakegu, da aukera pillo emoten ditu. Plantillak berriz kargatu ditzazkegu ba, behar bezain beste lan berberean ikusi dezakezuenez da tamaina be horrek ez digu arazorik sortuko gu gauzak egiten goazen inean ba, espazioa handia izango litzateke. Gero be, aukera edozein lekutan testua ba, azkenean jartzeko, da gero oso interesgarria dena, ateratzen ditugun objektu guztiak, ba, eukiko dute aukera ba, lau izkinatxo hoiekin, ba hori, ba, lotzeko, bai kontzeptuak lotuz edo dena delakoa, ba, bueno, oso interesgarria ba, mapa kontzeptualak eta holako gauzak garatzen gabiltzanean. Nola ez, ba, gure postitak
Be, ba, lantaldeak koloren arabera egin dezakete lan, hori ja, gure antolakuntzaren arabera, baina, ba, ikusten duzuen ez, ba, postitak ateratzea, edo klik-klik eman da, be, postit berri bat ateratzen da. Aukera badaukagu, ba, lehen esan dudan moduan, ba, hoien artean, ba, linkeatzeko edo, ba, hori, gure konexioak edo loturak markatuta usteko, eta edozein arbel kolaboratibo bezala, pues badauka bere arkatza, ba gu nahi duguna momentuan idaztzi edo komentatzeko. Komentarioak be utzi daitezke, ba bigarren taldeak egin. Da, hemen ikusten duzue, ba, komentarioa, nor jarri duen, eta nor egin behar duen, inkluso, eta hau be, oso interesgarria da frame bat ateatzea, ba, gauzak azkenean ordenatuta eukitzeko eta bar, da, gero, oso interesgarria da, gordetzerako orduan, frame bakoitza horri batetan gordetzen dizu, PDF-an gordetzen baduzue behintzat, argazkiak eta gauzak be igo daitezke. Da ikusi dezakegunez, ba askorekin dauka integrazioa da gero ta gehiago agertzen dira. Lehen esan dugun moduan, ba egindako lana plantilla moduan gorde dezakegu, premium kontua, irakasle premium kontua sortu badugu. PDF moduan gorde dezakegu ere, da sortu badu gainera irakasle premium doako kontu hori, ba kalitate handiaekin be gordetzen utziko digu. Eta importanteena, ba erramienta kolaboratiboa izanik, ba partekatzea. Partekatzeko, pues, gure lanei beti izena eman behar diegu. Eta hemen esango digu, ba, norekin partekatu nahi duzu, email bitartez, ba, gure taldekide guztiek editatu dezakete, edo linka duen edo nork edita dezake. Hau oso importantea da, adibidez, egingo badugu, Moodle-en txertatuko badugu, aukera be badago, hau Moodle-en txertatzeko, eta beste aukera oso interesgarria, bueno, hemen behan ean bat aukera ezberdina, ba, txata be lankidetzan bitartean, hemen badauzkagu notak be, ba esleitzeko zer lan egin behar duen bakoitzak, ba ez badugu beste plataforma batetik egiten, baina bueno, normalean bideokonferentzian ibiliko gara da beste, baina hemen barnean be ba egiteko aukera badago, pantaila konpartitzeko be hemen barnetik zure lankideekin, da hau be oso aukera interesgarria iruditzen zait, bozkaketa egiteko aukera. Ba hemen esango genuke zenbat minutu dauzkagun bozkaketa hori aurrera eramateko, bilera fasilitatzen gabiltzan bitartean, zenbat bozka egin dezake pertsona bakoitzat, zer bozkatu daiteke, adibidez egingo dugu bakarrik bozkatu ahal izatea, ba, postitak, eta non bozkatu daiteke, ba, adibidez,
esango genuke, ba, azkenengo zati hau, ba, erabaki behar dugu aukera hauetatik zein eramango dugun aurrera, ez? Ba, esango genioke, ba, tarte hau bozkatzeko pertsona bakoitzak, ba, amar bozkaketa, gordea ahal izango genuke, ba, geroago lantaldeek ukatzen dutenean aktibatzeko, edo momentuan hemen zegoen gordeta ja, ba, momentuan esan bozkatu. Eta orduan partaide guztiei holan agertuko litzaioke pantaila, eta bueno, 10 bozka hoiek nori esleitu erabaki beharko lukete. Bien bitartean, ba, hori badago aukera aldatzeko, beti ere denbora dagoen bitartean, eta gure bozka bukatu gunean, ba, don, egingo genioke, da gu administratzaileak garenez, ba, bukatu dezakegu bozkaketa guztientzat denbora bukatu aurretik, da hemen ikusiko genuke, ba, erantzuna. Eta holan, ba, erabakiak hartu guztien partaidetza kontuan izanik. Eta azkenik komentatu nahi nuen beste gauza oso interesgarri bat, eta balda hemen, ba, Moodle-en nola txertatu. Egingo genuke editatu, hemen ikusten dugunez embed code hau bekoa kopiatu egingo genuke, da Moodle-en hemen, ba, esango genioke txertatu HTML iturburua, eta hau kopiatuta, ba, txertatu egingo genuke arbel kolaboratibo hori gure Moodle-eko horrian. Eta orain ikus dezakegunez, ba, hau kargatzean, ba, hemendik zuzenean egin alditzazkegu aldaketak, edo nahi bagenuke, ba, zuzenean beste leio berri batetan zabaldu eta modifikatu ahal izateko, ni nahiago dut holan egin. Asko zarrazagoa iruditzen zait, baina Moodle-en integratuta izatea, ba, oso interesgarria iruditzen zait, zinetan, ba, bueno, bere momentuan, ba horre eskura eta ez soilik linkak, ba, izik eta arbel osoa ikusi daiteke, ba, Moodle-etik atera gabe. Da, bueno, espero dut asko erabilgarria izatea erraminta honen inguruan kontatutakoa, da erabiltzea etorkizun baten. Eskerrik asko guztiei, hurrengora arte.